penagarria da, ez, olako manifestalditara oindikan etorri beharra, eh? Baina, bueno, ikusten da hemen jende asko mobilizatu indela, eta honek bere ondorioak izango ditula pentsatu nahi dut, ez? Baina, bi aldetako jendeare ikusten da hemen, eta pozgarria da, ikasten dugu ere hemen, beste ikastola batzuek ere beren laguntzak ekartzen dizkietela ziburukoari, eta oso baikorra da hori. Sentsazio gazi-gozo, alde batetik daukagune erazoa oso gordina da, baina bestetik behintzat gaur ikusten ari garena da Euskal Herria erantzuten ari dela, eta, bueno, ba hemen jendetza bildu dela ziburuko ikastolaren alde. Ba, bai, nik uste dut baiet, berak ikusiko duena da ikastolaren atzean dagoela herri bat, beraren mehatzu ekonomikoei erantzuten dugula, eta gaur herriak ere kalean erantzuten ari dela, beraz ikusiko duena da, frente guztietan gaudela eta elkarrizketara jo behar duela, ja. Bistan da, eta genera badakigu Euskal Herrian lortu duguna beti elkartasunez eta jendea bilduz lortu dugula. Eta momentu txarra pasatzen ari gara, baina gaur ikusita inbeste jentea esperantza ere ematen duta badakigu ikastola aurrera doala eta ikastolak irabaziko duela. Hanik uste dut, emergentzia egoera batean gaudela, hori horrela erakutsi behar zaio puluri, emergentzia egoera bat da, eta argi dago Euskal Herriak beti erakutsi duela elkartasuna, eta kasu horretan ere Euskal Herriko txoko guztietatik herritarrak bildu gara ziburuko ikastolari sustengo erakustera, baina gehien bat puluri aizateko azki dela eta bengoz bidea eman diesela afera honi. Ezunki! Ikastolak! Ezunki! Nik elizan dutik, bastante. Bueno, nik ikastolan egiten du lan, han bastanen, eta iruditzen zait lagundu barzaila hemengo ikastolai baita ere. Zer iruditzen zaizu, auzapezaren jarrera? Bueno, ez dakit arras txarra, arras gaizki iruditzen zait, erraten duena, ez? Bai. Nola baitere komando beharko du, ez dakit, agudo lehenago da geroago, baina komando beharko du, nola baitere. Zara usti gatoz? Ba, bueno, gure ikastolakoa geha eta, bueno, ba, tokatzez egu solidarioak izatea behakin ere. Orduan, oso egurak aixkerrean gode, bai, behin dela barroita marrute pasagin erotikan, eta iztitza joan jorra iolako ikopa, gutxi jo gara jabetan. No, lanza, no, no, Dib, horanuz muskilditik, sibiotik. Be, enetak nizitenuz uskain alde eta bo mementu huntan eta kaskarotenia duz batitza rankioak eta kaskarotenia sustenguz eta ordu bilizateke kostalde huntako dinozoro politiko elibat desagerditen. Tesarentzat, Maitenarentzat, Maikarentzat, Mateorentzat, Oian, Laia, Luker, Jalbo, Magi, Uaina, Ekaiz eta Odeientzat. Eta etorriko diren hau guztientzat. Zenta ikastola hau, zigurutan guztientzat da, orain horrentzat eta etorkizunan izanen diren aurrentzat eta argi dugu ikastola bat izanen dela ziguru. Bon, biak, etzi,
eta duten urtean. Ikastolek lege ezagupenik ez duteno, lurralde honetan euskara ofiziala izanen ez deno, ez dugu bakerik izango. Beraz, entzun gaitzatela Pariseraino, legea zuena bada ere, arrazoina gurea. Gora kaskarrotenia! Gora! Gora ikastolak! Gora! Eta gora